Kaixo, Arazi Pagola naiz eta gaurko bideoan hitz egingo dizuet nire telesail eta telenoveletako nire favoritoak. Nire favoritoak dira Escamak el Set, La que se avecina, Rebelde, La gata, Pasión de gavilanes, Yo soy tu dueña eta El cuerpo de deseo. Hasiko gea Escamak kentzen. Bueno, bateko telesail bat da. Fikzio honetan, lanbidea utzi nahi ez duten eskebetxerako talde bat da. Niri asko gustatzen zait, zergatik anparra asko egiten dut, batez ere Elena Iruretarekin, berak egiten du Xolerena. La que se avecinarekin telesailak, humorezko telesail bat da, eta telesail hori bakarrikan Espainian bakarrikan botatzen da. Niri asko gustatzen zait, oso parrasko egiten dut bere daien pertsonaiekin. Orain Rebeldekin jarraituko dugu. Rebelde da telenovela mexikarra eta telebista produziokoa eta Kanal Estrellaren Enforikan botatzen dute. Eta, niri asko gustatzen zait, zergatik da musikala. La gatakin segituko dugu eta hori ere bai da mexikana. Atatzen dana da Maite Perroni eta Rebelden ere atatzen zen. Eta La gata ere bai Kanal de Estrellas Enforikan botatzen zuten. La gata asko gustatzen zait, zergatik da amodiozkoa eta niri amodiozko telenovelak asko gustatzen zaizkit. Como casi todas las mujeres. Pasión de gavilanes. Telenovela hau da Kolonbiakoa. RTI, Caracol Telebistan eta Telebufalon botatzen zuten. Eta, nire Pasión de gavilanes gustatzen zait, zergatik da ere bai amodiozko kontua. Soy tu dueña novela, Levi Cerveja produzitua eta Kanal Lunar botatzen zuten. Niri Soy tu dueña ere gustatzen zait, zergatik protagonista Lucero izeneko neska asko gustatzen zait, nola konportatzen den, beretaz gustatzen den mutila. Eta bukatzeko El cuerpo de deseo. Telenovela hau lehenago idatzita dago eta Jose Donosok idatzitako novela bat da. El mundo universal S.A ko produzioa da. Telenovelako kantua gustatzen zait gehien, baina horko gertakizuna ere gustatzen zait, zergatik da protagonistaren alma sartzen da beste gorpu batean eta hori niri gustatu zait gehien. Telenovela guzti hauek Rebelde ezik, Rebelde Antena 3en ateratzen bere garailean. Orain, denak dakizuten bezala, guzti hauek telenovelak, telesailak, programak, eta telebistan ikusi daitezkeen guztiak eserita ikusten da. Orduan, zumba pixka bat egin behar da. Claro, Latinoamerikan dantzatzen da zumba. Dame beso que tú sabes darme. Hau izan da gaurkoz, eta, hurrengo astean beste bideo batikan etorriko naiz. Hurrengo arte, aio!